Kaixo, agur bero badanoi, espero ondo zaudetela. Bak danok informazio pila badakaula koronavirusan inguruan, baina bada faltan botatzeten zenbait informazio eta pixkat hori gertuarazi nahiko nizueke. Bueno, nire nahia da bideotxo hontan grabatzia eta asaltzia zer dian mikroorganismoak, nola sortzen dian gaixotasuna gure organismoan, eta baita ere beste kontu batzuk oso importantiak iruditzen zaizkitena koronavirusaren inguruan, bere jatorriaren inpaktu importantia zenek eukidun, eta trataera baita ere, alderdi praktikoan, ze aldeu nebai geure eskutan zer dagon egoera hau ahalik eta osasuntsuen bizitzeko. Bai? Lehengo mezua esango izuetena da lasai egoteko, hainbat epidemi izan ditugula gure mundu hontan, eta egunerokotasunean gaixotasun eta heriotzakin harremanetan gaudela, danoi gertatzen zaigun prozesu badalako, eta nik usteet orain hau handitu indala ez, igea ikusten kasuak banan eta honek olako antsiedade histori bat ematen digu, gaina komunikabideek ez daukelako beste zer esanik, eta nik usteet horre bai badaola alderdi bat ez oso argila, ez guzti honena. Bueno, animo pila bat, hor lanian zaudeten guztioi, eta, hasiko gea, mikroorganismoei buruz pixkat hitz egiten. Mikroorganismoak, mikroskopioai esker aurkitu zian izaki txiki-txikiak dira, eta topatu zian momentutikan bi iritzi talde sortu zian. Batzuk eta gutxiengoak zian, esate zuen, hortxe topau berri zian organismo txiki horiek, gure arerioak ziala, gure kontrako funtzioak zituztela, eta horien gandikan defenditu inberginala. Beste talde bat, beste mediku taldea eta handiena, zatezun, ikustezala ordura arte ez zuela ikusi ahal izan bizimota hori, mikroskopioak ekarri zula posibilidade hori, baina logikoa zala pentsatzea, ordura arte gurekin bizi izan diala, eta erlazio on bat egon laikela izaki horien artean eta gure artean. Ikerketak juntzian egiten, ze erlazio egon zitekeen, ze bakterio edo virus edo ongo agertzen zian gaixotasun bakoitzanakin, eta olako erlazioak egiten ez, gaixotasun eta mikroorganismoa. Eta baita ere, ze kutsakortasun tasa dauken mikroorganismo hauek. Eta datu bat da baita ere, kutsakortasuna edo kontagioa bere hortan ez dagoela oraindikan konklusio zehatzik ikerketetan. Baizik eta gaur egune izaten deunean COVID-ak daukan kutsakortasuna ikusiko deu ze organismotan kutsatzen dan. Zatik handa badago virusaren kutsakortasuna baino faktore importantiagoa da gure osasun maila. Hori da nahi detena argi gelditzea. Gure osasun mailan enfokatu behar gehala. Hortaz, lehengo bakterioak azaldu zian, gerosio mikroorganismo elektronikoak ekarri zion virusen agerpena, ze hauek dauke tamaina txiki haua eta beste erraminta bat behar izan zen, eta virusatik zer dakigu ez daudela bizirik, eta gure zelulen barruako RNA edo DNA zatiak diala, gure zeluletako genoma zatiak diala. Hortaz, iritzi talde hauek banatuta eta iraultza industriala martxan zala, hemen ikusi izan aukera handi bat medikuntza industrializatzeko, eta alaxe intzan. Pasteur izan zen burutako bat, guk ezaguna deu Pasteur, eta jakintzazue etzala medikua, baizik eta kimikoa eta industriala zala. Eta bere lagun industrialekin, ikusi zuen hemen, aukera borobila, bai botikak edo farmakuak sortu iaz, eta baita ere txertuak, altzutela negozio borobil bati, zatik handaia ez zitzaion geixuei bakarrikan emango,
dosi hau, baizik eta biztanleri guztiai. Orduan, hemen egontzian evoluzio batzuk, eta mikroorganismoak gaur egun zer dakigu? Dago zientzia bat mikrobiota edo mikrobioma ikertzen duna, eta kontura hugea, gure parte diala, hain parte diaz nun bakterioak gure zelulak baino 10 aldiz gehiago dira gure gorputzean, eta virusak esaten da 5, 25 bitartean aldiz gehiago bakterioak baino. Asike gugea masa bat bakterio eta virusena. Esaten da, honen arabera, gure gorputzeko zelulak izango liake 10% bakarrik, eta 90% bakterioz eta virusez osatuta dago. Eta ze funtzio daukea, ez? Hain kantidade handian gurekin bizi dian organismo hauek. Jakinda, bizitza sortu zen momentuan, giza zelulak baino askoz lehenago bakterioak sortu ziala, eta beraien fusioatikan, material genetiko honen fusioatikan, bakterioak eta virusak sortu ginala zer dauka esateko zientzia berria, mikrobiotaren zientziak. Sinbiosian lan egiten deula, eta beraiek, kanpo biologian ikusten deun bezala, funtzio konkretu batzu dauzka eta batiz bat deskonposizio materialak transformatzen eta eliminazio funtzioak egiten. Baita ere gure barruan ehunak regeneratzen edo zenbait sustantzi nutritibo sintesian laguntzen gaituzte. Hau da, lehengo gaixotasuna sortzen da, eta gaixotasunan aldi inflamatorioan mikroorganismoa, bakteria agertzen da. Eta ez alderantziz, bakterioak ez da gaitu ekartzen gaixotasunea. Hau da puntu bat oso importantia dana. Gure barruan mikroorganismoak daude, bai difterianak, meningokokuanak, bai imaginatzen zehazten mikroorganismo guztiak, hain gaixotasun latzak atxikitzen zaizko mikroorganismoak guk barruan ditugu. Baina barruan eukitzia ez da gaixo egotia eta sintomatologia bat eukitzean arrazoia, baizik eta egoera konkretu bat behar du gorputzak izatia hori hola izateko. Orduan, esplikauko izuet oain nola sortzen dian gaixotasunak. Gaixotasunak, osasuna lehengo, ez da? Osasuntxu egoteko giltxurrunak, birikak eta gibela gure gorputzeko 3 filtro zoragarri hauek martxan eduki berritugu modu egoki batian. Beraie filtrauko gorputzeko odol guztia eta hortikan aterako ituzte hondakinak kanpora eliminatzeko. Zirkulazioak, zirkuito linfatikoare azkenean estolderia sistema bat bezala da, nun drenatzen jonden dendan odoletikan eta gangliotara eramango ditu hondakin hauek, gero organu batzutara bideratzeko desintoxikazioa eraman eta kanporatzeko. Orduan, mugimendu oso badago gorputzan barrenean, elkarlan batian organu guztiekin gure gorputzak oreka bat eukitzeko. Estia eta azala ere, badia eliminazio organu oso importantiak. Eta guzti honek lanan ondo diardun bitartean, oso ondo. Asuntua da, zaborra pilatzen hasten ganean gure barruan. Hau da, zelula bakoitzak egiten du jan edo erregaiak barnerau eta kanporatu behar ditu, jan eta kakain iten ditula pentsauko deu guk bezalaixe. Orduan, funtzio hauetan, zelulen kanpoko likidoa zikintzen jun leike. Eta zikintzen dijoan einean, azidifikazio bat gertatzen da ingurunean. Azidifikazioak ekartzen duna da eunen inflamazioa. Eta segun ze lekutan kokatzen dan azidifikazio hau nola lokalizatu dan, organu bateko edo besteko sintomatologiak eduki ditzazkegu. Eta hainbat eratakuak, digestiboa balima da, bazileike deu hau problemekin, gastritizekin, kolitizekin, biriketan balima da, eukileike deu pneumoniak, edo bronkitizak, edo ezurretan balima da osteoporozia, artritiza, artrozia, diabeteiza, sistema kardiobaskularren desoreka guztiak, junleike deu sistema aipatzen azidifikazioak ze terreno sortzen duen, azkenian horrek irritazio bat eta galdera bat eukitzeko.
Eta inflamazioen jarraituko aluke, gogoratu inflamazioak, azidifikazioa jarraituko aluke, gorau azidifikazioak oxigenazio falta bat ekartzen dula, eta hau oso importantia da ulertzeko, oxigenazio falta bat balin badago, azkenian zelulak ezin ditu bere funtzioekin, eta behartuko du gorputzai bi aukera egitera. Edo zelulak hilin beharko du, ezin dulako bizi iraun, eta hortan fibrosi bat izitzeiten nahiko gineke, edo bestela, mutatu ingo litzake, eta oxigeno gabeko eremu autogestionatu lortuko luke. Eta hori da minbizia bezala ezagutzen deuna. Bai? Eta zenbat eta zenbat normalizatu edo behintzat areagotu dian gure gizartean guztiabek, ezta? Eta konturatzegea, gaixotasuna gure gizartean bizi ditugunak zuzenki lotuta dauela bizi estiloa, elikadurara eta gure eskutan benetan eragin dezakegun gaitzetara, bai? Hortaz, gure tesitura hau danean, intoxikauta gaudenean, gure funtzioak blokeauta daudenean, ezin dianean funtzioak aurrera eraman, bakterioak parte hartzen du prozesu hauetan. Eta ikertuta dago nola garunak berak aktibatzen ditu guk barrenean damazkigun mikroorganismo hauek, beraiek funtzio hauek egiteko eta horrela laguntzeko gure garbiketa hortan. Imagina uzazue guk gaixotasunak eta olako asunto larriak, egoera larriak atxikitzen dizkon mikroorganismo hauek benetan gure areriluak izango balia, behin ahultzen gaituztenean, bukaera arte jarraituko luke egurra ematen guri, baina ez da kasua, baizik eta momentu baten beren biztanleria areagotzen dutun bezala, gero momentu baten neutralizatu egiten dira. Kontrol badago, zatik handa sinbiosian bizigea. Beraiek eta gu elkar behar gea bizitzeko. Gu beraiek gabe ezin dugu existiu eta beraiek ez gu gabe. Orduan, hemen elkar lan badago. Bai? Orduan, importantia da guzti hau ulertzia. Eta orain, guk ze trataera ematen dio osasunai eta gaixotasunai bati bat, bai? Osasuna gutxi tratatzen dugu aukeran eta gaixotasunean enfokatzen gea trataeratan. Horre hausnarketa badakau egiteko, ezta? Orduan, adibide jarriko izuet. Guk eukidaike dugu zukaldea zigin-zigina 2 urte zer garbitu gabe, zoko guztiak zerrikeiz betiak eta janari apurrekin eta guzti hau. Bueno, ze pasauko litzake? Epe motxian, adibidez, labezomorruak agertuko liazkela hondakin horien aprobetxamentua egitea. Gure erantzuna zein izan laike? Izan laike labezomorruen kontrako botika bat. Gaur egun egingo genukena gure osasun parametruen arabera da labezomorruen kontrako botika bat sortzia. Eta orduan labezomorruak hilko zian eta eukiko genuke sukalde zikin-zikin bat labezomorroz betia. Segurazki urrengo pauso batian, akaso arratoiak agertuko liazke, eta orduan arratoien kontrako beste botika baten pentsatzen egongo gineke. Eta holaxe gehituko genuke sukalde zikin bati labezomorro hilak eta arrato hilak. Ze momentutan akordauko gea, jutema gea arazoaren sustraira, sukalde hori garbitu berra daola, eta hori izango ala babezik haundilena ez etortzeko beste organismoik horko hondakilen aprobetxamentua egitera. Pixkat tesitura hortan gaude. Orduan, oain adibidez, esperantza badago, txerto bat egongo dala, oain pairatzen ari gean, epidemi COVID-19 hau gainditzeko. Nik txertuan inguruan kezka asko dauzkat. Alde batetikan, txerto batek aluminio eta metal astun pila bat ditu eta produktu konposizio toksiko handia dauka eta hori ez da osasunan sustatzaile inundikan inoa. Bestalde, jende ahul eta benetan arriskuan dagoen jendia, intoxikazio maila altuetan eta gaixotasun aurreko patologiekin dagoentzako, badakigu ez dela inundik inoa egokila olako zerbait ezartzia gorputzai. Eta beste gauza bat oso importantia, virusak etengabe mutatzen dijoazte. Ze zentzu dauka,
mutazioan, badakigunean mutatu ingo dutena, txerto bat ematea zeia informazio horrek ez dio balioko urrengo birusai. Orduan, inundikan inoa ez da eusten txertoaren posibilidadean edo erabileran onura. Eta beste kontu bat azpimarra hauer da, ezta? Mundu mailako osasun erakundiak, OME euskeraz edo igual erderaz ezautuko zue gehiago OMS, Bill Gates eta Big Pharma eskuetan dago, beraiek egiten dutelako OMSan barruan donaziorik handiena. Orduan, gaur egun mundu mailako osasun erakundia ere bai privatizauta dago eta interesen batzun barruan dago. Beraz, baitxare argi euki zein dian hemen interesak. Bai. Eta, bueno, beste puntu bat, niretzako oso importantia dela momentu hauetan, da zein izan da munduan puntu batetik bestera olako epidemia hau zabaltzeko arrazoitako bat. Eta jakintza zuen momentu hontan bertan, COVID-a zabaldudan momentuan, dagola teknologia berri baten ezarpen bat aidiala bultzatzen. Bai? G5 inguruan nahi zitzeiten, eta ideia da, satelitea 53.000 bat orbitara barkau, 53.000 bat satelite bidaltzia, eta horiek berezitasun handi bat dauke, uin txikila, mikro uinak bialtzen dituztela, eta hortaz, informazioa gure mobiletan, eta internetian, eta kriston velozidadia, eta inteligentzia artifiziala aukiko deu, eta gaur egun teknologia daukan bultzadarekin, olako zenbait lujo aukiko ditugu, baina ze kostutan. Gure planeta bihurtuko da mikroondas bat, mikrouin labe bat. Eta honek efektu zuzena ditu gure osasunean, gure zelulak intoxikatzen ditu frekuentzi berri honek. Eta hau hasi da ikusten azera-azeratik. Badakizuen nun hasi da COVID-19 epidemia mundu mailan, uste eta akordauko zeatela, Wuhan hiriburuan izan dela, eta jakizue 5G teknologiaren lehengo aktibazioa Wuhan hirian izan zela. Horrez geho, jendia derrepente golpian mareauta egontzan, erantzun oso txarra izan zulako, eta nola ez, zelulak erantzun bat eukizuten, estanda bat intzuten, eta estanda horren araberare bai virusak, bakterioak danak aktibatzen dira. Orduan, ikusi zazue informazioa, daukazue nola elektrifikazio, munduan elektrifikazio bakoitzaren ondoren epidemiak egondian mundu mailan, oindala 150 urtetikan honeako histori bada hau, daukazue informazioa Rudolf Steyerrena, Arthur Fisterberg, daukazue Thomas Cowan, daukazue erraminta pila bat behitzeko zer relazio daukan, ez? Oain herrialde berrietan haidianak pixkanaka aktibatzen ebai, insektuak, erliak, por supuesto, behaiek sensibilidade handia daukelako, eta txoriak hiltzen nahi dira, lurrera eroizten dira, eta ikusten da egoera larri bat. Hau esperimentua handi bada, mundu mailan egiten nahi diana, eta hemen dago pultzoa handi bat, ekonomikua, estatu batua, Txina eta Rusien artean egina, aro berri baten sartzen nahi gehalako, petrolioan bukatzen nahi da, eta orain datu eta informazio eta honen aro berria dator, eta hemen pixkat iriki beharko genuke kontestu sozioekonomiko mundiala, ulertzeko pandemia mundiala, ze aidan gertatzen. Eta jakin, herrialde batzuk ez dira asko aktibatzen nahi, baina beste herrialde batzutan, Belgika eta Suiza eta Ginebra eta leku askotan gelditzu indue, G5-tan aplikazioa, zeatik handa ikerlari askok, munduko 36 herrialdeko ikerlariek, aipatzen due, ze negatiboa dan, ze txarra dan, gure osasunantzako eta ingurugiruantzako. Eta orduan neurriak hartzen nahi dira herrialde asko, ia guriak neurri bat hartzen duen eta ez gehan gelditzen beti bezala azkene arte. Eta ze esango izuet, egoera pixkat
hausnartzia importantia iruditzen zait, zeatik da askatasuna ematen digu, jakitea eukitzea informazio bat, erabakitzeko ahalmena eukitzeko. Eta gure baitan zein dezakegu gauza, pila bat egin dezakegu. Lehenengo gauza da gure osasuna eta gure gorputzaren benetako aprezioa, maitasuna, gure konturatzia ze importantia den gure ondo egotia, ongizatia. Orduan, asko dakau egiteko, lehenengotako gauza hartu zazu egunero ordu erditxo bat isilik egoteko, norbere burua entzuteko. Nik uste ariketa hau behar deula danok, hainbeste mugimendu dagoen momentuan, eta ja danok errobera baten getozen momentu hontan gelditzeko momentua dakaula aprobetxau dezan. Etxian daudenak ireki leihoak eta ventilaua irestau eta oxigenau etxia aldezuen guztia. Balkoitxo bat daukazuenak atea eta bezaurria balin badare 15 minutuz egunero, zati haudila behar, D vitamina sintetizau gure immunidadia hobetzeko eta gure estruktura indartzeko. Eta gero, gure eskura dagon gauza importante bada elikadura. Elikaduran bitartez gure odola eraldatzen guaz eta baita ere zelulen funtzioa eta kalidadia, ezta? Eta honek fizikoki eraldatzen gaitun bezala, oreka batera ematen gaitun bezala, baita emozionalki, mentalki argitasuna emategu. Orduan oain etxian gaudela ez zaitezte elikagai koipetsu, azukre eta prozesau eta industrialak eta ardotxuekin pasau, zeatik handa baita ere ikasi berdeu momentu hau da, patxara bat topauloik edula, oinarri bat jartzeko, gure familian umiekin ebai, esperientzi bat egiteko, ez? 10-15 egunean ikaragarri aldatzen da gure gorputz eta, egoera fisikoa eta guztia, orduan, lagundu zaitezte zeuen buruai, udaberria da, berdura, osto berde pila bat behar deu, batiz bat dieta belarjalia behar deu, alkalinizatzeko, azik haragik eta estebetiak eta koipe saturatuak eta produktu industrialak eta toksikoak entzen baldin baitugu gure janetatikan, aditiboak dianak eta hormonak eta pestizidak eta goedanak entzen baitugu, kriston favoria egiten dugu. Eta gero, elikadura izan baike simplia, baina aberatza zaporez hor zukaldian pixkat eskua sartzen baiau eta gusto pixkatekin iten baldin badeu, momentu hauek plazerra baitare izateko, zoragarri. Baina plazerran izenian ez dezau gure osasuna kaltetu, zeatik askotan gure gizartian ospakizunetako edo, kapritxuak, ez dia guztiz osasuntxuak izaten aldianian izan. Kapritxo oso osasuntxuak, zatik handa aukera dazkauzuk aldatzeko oso goxo eta oso ederki. Orduan, oain itxialdian, nik uste emozioak asko muitzen diala, eta erlazio zuzena dago, gure emozioak eta gure elikatzeko moduakin, eta orduan, haure atenditzen baldin badeu, egunez egun gure organismoa indartsu egongo da, eta benetan, hau izango da eman aldi jaun babesik handilera gure gorputzai. Jakin eozein momentutan, gorputza indartzeko, babesteko, badakaula baitare beste elementu batzu, zenda belarrak bezala, oso importantiak diana, eta baitare aipatuko izuet klorodioxidua edo MMS edo CDS bezala ezagutzen dana, zelula oxigenatzen laguntzen duna, eta hortaz, bai virus, ongo eta bakterioen aurkako oso tratamendu ona dela ikusi dana, inungo efektuik gabe, kasu guztitan oso ondo ematen nahi dana. Gomendatze izuet honen inguruko informazioare bai eskuratzia. Andreas Kalker da bere inguruan lanian dabilen biofiziko bat, eta zientzilaria, eta osasun mailan estres egoera handian sartuta zaudeten nontzat, eta
tesitura guzti hontan, gehixuekin eta prebentzio tratamendu bat eiteare gomendatzei zuet, soluzio honekin, CDS edo MMS soluzioakin, zuen organismoaren guzti hau hobeto mantentzeko. Zelula ez da bakarrikan intoxikatzen jaten deunakin edo ingurugiro toxikoekin, bakarri baitare gure funtzionamenduekin, hau da, estresak, bildurrak, kezka guzti honek eragin badauka gure zelulen funtzionamenduan, eta are eta toxiko gehiago kanporatzen ditugu, sistema immuniane holako azelerazio bat dago, endokrinoane azelerazio bat dago, eta guzti honek kolapse bat ekartzen digu askotan, eta hau da nik uste zaindu berdeunare epidemia hontan. Zeratik handa ez daitezela izan babes neurriak, ondorioak, baino ondorioak ez daitezela izan kaltegarri jauak, ez? Babes neurriak hartu ditugunak hartuta, ez? Krisialditan ikusita dago, bihotz arazoak, minbiziak, depresioak, estresak, gero beste hainbat gauzetara eramango dituztenak areagotu egiten diala, hauek ikerketak dira, eta behar deuna da babestuak sentiu, así que sentiu zaitzezte babestuak zeuen organismoan egongola, zuen terreno biologikoan egongola, zuen babesa, ez dala faktore importantiena ez dala kanpotik datorren birusa, baizikan eta guk dakaun terreno biologikoa. Zeratik handa kutsakorra dala esaten bali ere, kontaktuan dagoen jende guztia ez da bila kutsatzen. Orduan horrek beste faktore batzuk importantiagoak diala adierazten digu. Eta egin gaitezen jabe gure gorputzana, gure osasunana, zeratik handa oaintxe dakau aukera ontarako. Oain arte, sistemak askotan esan digu lasai, zu ez preokupau zure osasunatikan, zehose pasatzen malima, nik zendauko zaitut. Eta ez gabiltza bide honetikan, hortikan juten balimagea. Hartu berdeu gure ardura, gure burujabetza, gure autonomia, eta suertez, erramintak ditugu. Zerbait okertzen balimada erramintak ditugu, eta ongi etorri erraminta guztiak. Zabalik bihotza behar den guztirako. Baina hartu itzagun ardurak. Importantia da. Eta transmitiu dezaion hau gure umiei. Ze importantia da osasuna, eta etxian aprobetxauzue parre asko iteko, zormeneko jolasak egiteko, elkar ezautzeko, pentsatzet jende askontzako, eta disfrutatzeko, abestu, jolastu, dantzan egin, irriparre bat egunero, eta eskertu dakaun guztia asko dala. Egoentxe, hasiko gea gauza importantenak baloratzen da, alderdi sozialean, kontaktua, apoiua, kooperazioa, asko dakau ikasteko egoera ontatikan, bezarkatza zaituztet estu, dezioiko onena, zuentzako, eta ondo izan. Hau pasuek.